Egun on guztioi. Erretor Andrea, Eskolde Beitzarako Lehendakari Andrea, Herri Ordezkariak, Unibertsitateko kideak, lagunak, egun on guztioi. Egun on eta ongi etorriak Donostiako Miramar Jauregi honetara. Batez ere kanpotik etorrezareten guztioi. Ez dugu nolanaiko uda eduki Gipuzkoan, bizitari kopurua gorantzadoa etenik gabe eta mundu mailako aitortzak ere aldi berean izan ditugu biderkatzen ari dira. Budialenek berak, adibidez, Donostia aukeratu du bere azken filmea grabatzeko. Justu gaina Jauregi honetan bertan eduki zuen set nagusia. Zorionekoak beraz, oraindik udako oporosteko sindromea duzuenok, horrek esan nahi duelako, orain dela gutxi izan zaretela oporretan eta oraintxe etorri dela lanera, eta kokaleku ederronek itzulera pixka bat gozatzea opadizuet guztioi. Txantxak albe alde batara utzita, nire eskerrik berona eman nahi diet e, izlariei, gipuzkoako foru aldundiaren gombita onartzeagatik. Zuen jakintza, aberatsa eta gogoetak balio ahondikoak dira. Lurraldean, bultzatzen ari garan kultura politiko berria, sendotzeko oso lagungarriak izango dira, nizzi urna gortaz. Eskarik asko, baita ere, ikastaro hau arretaz eta jakituriaz antolatu duzuen guztioi, eta nola ez EHU-ko, e, UDA-ko, ikastaroko arduradunei eta antolatzailei. Gaur, ni e, aitorpen txiki batekin hasiko dut e, itzaldia. Aitorpen personal txiki batekin hasiko dut. Ordezkari politiko batek legealdi berri bat e, bati ekiten dionean eta hori da gure kasua. Beti izaten du tentazio bat. Kudatzaile klasikoaren tentazioa deituko nioke. Erakunde baten egitasmo nagusia finkatzeko garaian xedeak soilik markatzea, baina helburu hoiek lortzeko moduan pentsatu gabe. Hori xeda tentazioa. Kudaketa bizi eta bizkorra eskatzen digu gorputzak. Gure gero, proiektu nagusi horien inguruan komunikazio estrategia antolatzeko. Ta bigarren mailan gelditzen dira, eskema klasiko honen arabera, gobernatzeko eredua, politika gintza garatzeko modua eta gizartearekin batera politika bultzatzeko neurriak. Ez da makala inondik ere egungo munduak bizituen aldaketaren tamaina eta abiadura. Gizartearen eta ekonomiaren digitalizazio bidean bideangoaz. Globalizazioaren ondorioak nabarmenak dira. Komunikazio sistemaren eraldatzea ere hor dago. Nola ez, gizartearen aldentzea erakundeengandik. gandik. Eta horren guztiaren ondorioz, mundu osoan bizidugun dugun larria. Populismoaren eta mugimendu xenofoen pizkundea. Mende baldeko demokrazien oinarriak astindu dituen fenomenoa. Europan bereziki mingarria gertatzen den errealitatea da hori. Manuel Castells, soziologoak joan den urteko abenduan ohartarazi gintuen. Bere ustez, orain arte ezagutu dugun demokrazia liberalaren oinarriak kolokan daude. Gizartearen mesfidantza gainditzeko zubiak berrera ezean, autoritarismoa gailenduko da. Dagoneko, nabarriak dira Castellsen hipotesia baiestatzen duten zantzuak. Denoi datozkio burura gertuko hainbat eh, adibide. Como representante de una institución y un territorio pequeños, cualquiera podría creer que las enormes transformaciones que vivimos no tienen nada que ver con nosotros y nosotras, que las cosas tampoco nos van tan mal, que no está en, nuestra, en nuestras manos hacer frente a una realidad tan cambiante y tan compleja, que son instituciones de orden superior las que deben adaptarse a tales cambios. Ante la tentación de la autocomplacencia, quiero manifestar con claridad que no es ya posible seguir haciendo las cosas igual. Se trata de una reflexión que debemos compartir quienes creemos en una cultura política democrática. Están en juego el equilibrio de la democracia y de nuestra sociedad, los fundamentos del estado de bienestar. Creo que territorios pequeños como el nuestro, como Guipúzcoa, son claves para hacer frente al alejamiento de la ciudadanía hacia las instituciones y para con las instituciones públicas. Las administraciones locales y en nuestro caso forales estamos llamadas a ser pioneras en este asunto. Pesa sobre nosotras una especie especial responsabilidad por ser las instituciones más cercanas a la ciudadanía. Tenemos una obligación ineludible. La determinación adoptada por la Diputación Foral, su compromiso de impulsar un nuevo modelo de gobernanza una nueva cultura política, se sitúa precisamente en ese marco. Horregatik guztiagatik, udako e, ikastoro hauen ez gunea probestuz, iru uste sendo plazaratuko ditut, aldaketa hori gauzatzeko, iru komentzimentu. Lehen ziurtasuna, ekintza, ekintza eta ekintza. Ekintzak dakar benetako elkarlana. Esperimentatzeak, gai konkretuen inguruan elkarlan ere umuak sortzeak, horrek dakar bata abestearen arteko konfidantza areagotzea. Kolaborazioa, kolaborazio espazioak ezin dira gogoetarako ere musoil izan. Gogoetak lankidetzaren norabidea markatzen du. Bai, baina ekintzarako bultzadarik gabe, aurreko gurpilarekin bakarrik ibilina iduen bizikleta bilakatzen da. Norabidea markatu bai, baina aurrera egiteko ezin da atzeko aurpila ere, ekintza alegia. Proiektu eta egitasmo konkretuak gauzatzea hilala bizikoa dela iruditzen zait. Modu horretan, elkarlana bera eraldatzea bihurtzen delako eta eraldatzailea. Erakaundean eta herritarren arteko harremana beste modu batean bideratzen duelako. Politika publikoak modu kolaboratiboan eraikitzea erraztuz zinez diot. Ezinezkoa izango da ba, herritarren eta erakundeon arteko lubakia gainditzea, ekintza eta emaitza ukigarriak begibistakoak lortzen ez baditugu. Adibidea aipatuko dut. Etorkizunarekin gobernantza berriko egitasmoaren baitan, enpresetan gizon eta emakumeen aukera e, berdintasuna bultzatzeko lerro esperimentat bat jarri dugun martxan, azken aurreko legealdio honetan. Dagoeneko berrogoi proiektu piloto antolatu dira beste hainbeste beste enpesetan. Konziliazio erantzunkidea eta berdintasuna bultzatzeko. Zortzi mila laguni eragindie prozesua da. Hainbat enpesetan dagoeneko aldaketa positiboa gutatu ditugu. Ordutegi malguagoak, telelana, komunikazio hobea, eta enpresa batean, adibidez, soldata harrakala euneko behatzean morreztu da. Berrogoio enpresa horiek gainera, bere euren esperientziak partekatu eta lurralde osoan edatzeko sare bat antolatu dute, erantzukide sarea. Modu parte hartzailean garatutako lerro honen ondorioak gure politikatan jada txertatu ditugu. Gipuzkoarrok badakigu erakundeen eta herritarren lankidetza gauzatzeko bi baldintza bi balio garatu ditugu. Ekintzarako eta elkarlanarako joera. Gipuzkoak badu gauzak egiteko eredu propioa. Gure enpresek, elkarteek, erakundeek, gara izailenetan ere eutsi diote jarrera horri. Ordugu mondragon, ordugu luraldeko gizarte babesa ziurtatzen duen irugarren sektoreko elkarteak. Eta horien bilkura. Orditugu eskualdetako garapen egitura garantzitsuak eta abar, eta abar. Arrokeriari gabe, eredu hau aldarrikatu egin nahi dut gaur. Lankidetzarako prestutasuna eta ekintzarako joera. Hoiek dira gure lurraldearen balio nagusietakoa bi. Balio hoiek gidatu behar dute gure jarduna alor guztietan. Dela gizarte politiketan, dela errepiden kudeaketan, ekonomiaren garapenean, edo gure jardun guzti guztietan gobernantza eredu berrietan sakontzeko lanean ere, horrek behar du izan zutabe, ekitea, elkarrekin ekitea. Eta bigarren ziurtasuna, gobernantza berria helburu estrategikoa da. Egoraren komplezutasunak tamaina bereko erantzuna eskatzen du. Gobernantza berriaren erronkaak erakundeon estrategiaren erdigunean kokatu behar ditugu alegin zintzoa eta estrategikoa egin behar dugu. Gizartearen ganan gerturatu, entzun eta mekanismoak egituratu, gizarteak deliberazio publikoan parte erdezan. Gainera, ordezkari publiko guztiok, maila guztietan, arduratxu eta gardentasunez jokatu behar dugu. Azteko, gure jokabideetan eta erabakietan gizartearen aldentzea elikatu gabe. Maya está un político gustietan. De nada vale que defendamos medidas de impulso de una nueva política si en nuestra actuación concreta, diaria, aplicamos los esquemas de siempre. Creo que ese es el problema del panorama político, por ejemplo, en el Estado español. Si de verdad queremos recuperar la credibilidad de la política, no debemos utilizar las negociaciones políticas para debilitar a nuestros rivales o reforzar nuestro relato político. Declaraciones agresivas, un tacticismo extremo, dinámicas de acción-reacción en redes sociales, incesantes zascas y críticas destructivas. Todo ello desacredita de lleno la política. Me generan gran preocupación estas actitudes, más cuando eh, se traducen en un bloqueo a la hora de formar nuevos gobiernos, por ejemplo, en Madrid. Por un lado, porque proyectos importantes también para Guipúzcoa. continúan estancados. Y por otro, porque alejan aún más a la ciudadanía de las instituciones. Van justo en la dirección opuesta a lo que debería ser una nueva cultura política. Ez da baliozkoa, politika berria bultzatzeko balizko neurriak defendatzea, gure jardun politikoan bestelako eskema bat aplikatzen badugu. Hori da, nire ustez, estatuko panorama politikoan gertatzen ari dena. Politika sinesgarritasuna sinesgarritasuna berreskuratu nahi badugu, ezin ditugu gobernu berri bat osatzeko negoziazioak erabili, kontrarioa ahultzeko, norber erredato politikoa indartzeko. Eta nik kezka ondiz ikusten ditut jarrera guzti hoiek. Egoaren aurrean, Gipuzkoan eta Oroar Euskal Herrian, elkarrizketarako eta adostasunak lortzeko kultura jorratzen asmatu dugu azken urteotan guztion ardura da kultura horri eustea. Eta irugarren ziurtasuna, gizartearen errealitate dese, deser erantzutea. Joan den urtean, hemen bertan, egindako da ikastaro batean, Karen Sandez irakasleak populismotik atera beharreko ikasgai bat erakutsi zigun. Alegia, errealitate deserosoei heldu eta erantzun bat emateko beharra. Gizartearen behar izan eta desafaio berriei erantzun bat eskaintzea izan behar da erakundeon lanaren helburu nagusietako bat. Esate baterako mundu osoan zabaltzen ari den desberdinkeria urte askotako utzikeriak eragindako aldaketa klimatikoa eta gure gizartearen krisi demografikoa besteak beste. Gizartearekin etengabeko harremanean bide sistematizatu eta adostuak erabiliz gai kritiko horiei erantzutoko ardura daukagu. Erakunden zinez garritasuna, eina batean hortxe dago jokoan. Eta etorkiztuna eraikiz egitasmoaren bitartez, erritarren eta eragile sozioekonomikoen kezkak detektatu eta elkarlan espazioak sortu ditugu. Aipatutako desberdinkeria, aldaketa klimatikoa eta gizartearen zartzeaz gain, zibersegurtasuna, mugikortasun jasangarria eta elikaduraren etorkizuna landu ditugu besteak besteen. Amaitzera noa. Aipatutako hiru premisa edo ziurtasun horien gainean lurraldeko kultura politikoa berritzeko ahalegin irmo eta benetakoa egiten ari da Gipuzkoako Foru Aldundia. Alegin hori xetasun gehiagorekin ezagutzeko aukera izan dugu du eh, ikastaro honetan. Etorkizun araikiz, errealitate nazaila eta sendoa da. Legealdi berrirako erronka da ekimenari jarraipena ematea, bideratuta dauden espazio eta proiektuetan sakundu eta berriak lantzea. Horrela batetik, gure lurraldearen eta erakunde gisa, aldundiaren etorkizuna indartuko dugu. Bestetik, elkarlanaren eta ekintzaren bitartez, gizartearen eta erakunden hartuko konfiantza bereskuratuko dugu. Etorkizun harikiz, apustua indartu eta sakondu egingo dugu datozen lau urteotan. Alegin zintzoa eta benetakoa da. Gabezia eta hobetu gaberrekoak eta olako puntuak ere baditugu zalantzari gabe. Eta horretan, zuen laguntza, alegia akademiarena, oso lagungarria izango da. Gipuzkoak baldintzak baditu erreferente bilakatzeko gobernantza kolaboratiboan eta kultura politiko berritzailean. Dagoneko hainbat aspektotan berritzaileak eta aintzindariak era. Nahi baino maizago eta gertuago ikusi izan dugu gizarte austuraren amildegia gurean. Badakigu zer nolako ondorioak ekar ditzakeen. Horregatik, gizarte gisa ditugun balioak oinarri hartuta, Desafio berriei elkarlanean aurre egiteko abagunea eta premia dugu. Horretarako, tresna edo programa da etorkizun areikiz. Desafio hoien horiek antzeman, diseinatu eta esperimentatzeko eredua. Guztion artean, politiko publikoak abiarazi eta martxan jartzakoa. Erakundeen, enpresen, elkarteen, unibertsitateen eta lurralde hau osatzen dugun personen artean, guztion artean. Gipuzkoa izan dadin bizitzeko, lane egiteko eta pertsona bezala garatzeko Europako lekurik onenetarikoa. Hori dagure ekarpena, errealitate eta arazo global bati aurre egiteko. Determinazio osoa dugu eta alegin zintzoa egingo dugu. Dei egiten diet lurraldeko erakunde, gizatalde eta alderdi politiko guztiei, inertzia gainditu, eta gizarte bezala desafio hau partekatu dezagun. Gure gizartearen eta demokraziaren oinarriak daude jokoan. Eskerrik asko.